batean bazen nekazari bat. Beti zegoen haserre eta ez zion inori laguntzen. Eta beti zegoen bakara. Baratzean txoriak egoten ziren, baina nekazaria beti azeratzen zen beraiekin. Aldemetik txoria! Eta horregatik txorimalo bat egitea pentsatu zuen. Txoriak beldurtuko dira eta ez dira nire baratzera etorriko. Gaina berak hartu zituen eta beraiekin besoak eta hankak egin zituen. Kalabaza batez burua. Begiak bi hartu alez. Sudurra eszenario batez. Eta hortza gadialez. Eta txorimalo amaitu zuenean arropa zarra jantzi zion. Eta gero lurrean finkatu zuen. Bihotza falta zitzaion. Badadi eder bat hartu zuen eta lastu artean sartu zuen. Gero etxera joan zen. Batean txori bat agertu zen. Aldemetik txoria! Pizka nahi du nire umetxoaren txakori da. Aldo, sartu nire hortxakarialeak direra. Eskerrik asko. Eta txoria oso pozik joan zen. Gero untxi bat etorri zen. Aldemetik untxia. Azenario bat nahi dut gozeak dago eta aldo sartu nire sudurra azenario bat txak. Eskerrik asko. Eta untxia oso pozik joan zen. Beste egun batean oilar bat heldu zen. Aldemetik oilarra. Nekazariak edigu janaririk ematen eta goze gara. Aldo, sartu nire begiak ardoaleak direla. Eskerrik asko. Eta oilarra oso pozik joan zen. Gero katu bat etorri zen. Nekazaria txetik bota nago eta hotxak nago. Nor zara ez dute zer ikusten. Gatua naiz. Aldo, sartu nire jantzia. Eskerrik asko. Geroago ume bat etorri zen. Bere amamarentzat janaria nahi zuen. Amamarentzat janaria nahi dut. Goze da eta. Aldo, sartu nire burua kalabaza bat da. Eskerrik asko. Nekazaria portura joan zenean eta txorimaloa ikusi zuenean asko zerratu zen berarekin eta sua piztu zion. Bere lagun guztiak oso triste zeuden txorimaloa herriari begira. Zerbait jauzi zen. Zen bihotza. Nekazariak barre egin zuen. Ja, ja, ja. Madari hartu eta hola sartu zuen.
Eta kolpetik bihotxotekoa bihurtu zen. Hemendik aurrera etorri guztiok nire baratzera eta jan nahi duzuen guztia. Eta oso pozik bizi izan ziren.